oso urte hona izan da niretzat, aspektu guztitatik, bai entrenamendu aldetikan, maila aldetikan. Gizakoa izan da gehien prestatueten froga aurten, eta egia esan hori bai izan zela esperientzia ona niretzat, hainbeste neskan artean mundu mailako alde guztietatik etorri zen neskan artean lehiatzea eta nire burua horien artean ikustia eta lehiakor sentitu nintzen, eta bai, oso pozik lortutako 3. postuakin. 2020an distantzi erdila da oain probatzen nahi zen distantzia eta nire burua ondo ikusteten distantzia, gehien gozatzen duten distantzia, eta aurten nik uste badala urtea Sarozkotera lehia egiteko. Hainbeste urte itxoiten da goguakin hartzeten froga bada, txikitatik hor laguntzen beti, ikusten bestiak, eta berniz iritsiko zen nire urtea, eta nik uste aurten ja urtea dela, eta gogo askoekin prestatuko dugu froga. Niretzat Zarautz bezalako herri batian, nire herrian, sari hau jasotzia, ostras, ilusio handia intzin, da eskertuta nago sari honagatik.